50 urte pasa dira Selma Hazley Euskal Herrira etorri zela ikerketak egitera eta berak egindako lan hori goraipatu nahi izan dute urte hurren honetan Gipuzkoako probintziako artxibo historikoko ikerketa aretoari bere izena jarrita. Bi gauza Selmari eta bere historiari buruz azpimarratu nahiko nituzke. Batetik, bere investigazioa eta bere lanaren ondorioak historia gauza estatiko bat ez izateaz gain, gauza bizia dela adierazten digu. Eta gero noski, nola ez, 70. eta 80. hamarkadan emakumea izateak horri gehitzen dio meritu berezi bat. Zorionez, bere lanak ere, historiari egin dion ekarpenaz gain, guri Gipuzkoan ere asko eman digula, ez historikoki bakarrik, bere investigazioak adierazten dutenez. Baizik eta baita ere, hemen, Gipuzkoako artxibategi honetan, dugun materialaren balioaren inguruko erreflexioan asko eman digula, eta froga da, gaur egun, duela 50 urterekin konparatuta, hemen dauden dokumento guztiak ez daudela ezberdin kustodiatuta, ezberdin tratatuak, ezberdin investigatzeko guztion eskura, ezta? Gisa da Gipuzkoako probintziako artxibo historiko hau, agian igual ez ezaguna dela, pizkatxo bat bai Oñatiarrandako edo beste herritar batzundako. Eta esan beharra dau, artxibo honek, altxor asko gordeten dauela, bere barnean, eta Selmak hori bazekixen. Horregatik dela 50 urte Euskal Herrira iritsi zanean, bazkenian Oñatira etorri zen, artxibora bertatik bere ikerketak eta burutu ahal izateko. Eta hala, gure historian eta bizimoduan inguruko lan bikainak argitaratzeko ezinbesteko leku edo txokua izan da, Selmandako hau. Oñatik udala bere ekarpen horretaz jabetuta eta hortik tiraka, ikerketa beka bat sortu zanean, Selma Hazley Barkan izena jarri gotzala. Batetik bere lan izugarri horri aitortza egiteko, eta bestetik ezagutza historiko hori sustatzeko, eta ikertzaileen lanian laguntzeko, eta Selma berak eginen moduan, historia egiten dauen horri izena jartzeko eta ezagutarazteko. Gapurtxo bat hori da Oñatiko udaletipe eta berdintasun politiken ardatz estrategiko bada, balio aldaketa bultzatzea, sexuaren araberako rolak eta estereotipuak ezabatuta, eta hor bereziki baita emakumeen partaidetza eta eragina sozial-politikoa bat sustatzea. Eta helburu horiek erdiesteko tresna garrantzitsu bat bilakatu da Selma beka. Gure herrixian Selma oso estimatua izan zala, nik neuk ez neben neuki aukera ezagutzeko, baina hemen zauzain asko pai. Eta hala, 2008an gure artetik joan zanean, tristura handisa sortu eben gugan, eta bere omenez, emakumen kontseiluak sustatuta baita, eta hemengo artxiboko langileekin batera eta laguntzaz, hainbat ekimen antolatu zian, pandemian ondorioz moldatu biharra eta datatak aldatuta, baina hor egon dela gogua, asmoa, nahia, aitortza hori egiteko, eta gaurkoa beste pausotxo bat dela. Azkenean bertatik pasatuko dian eta pasatzen dian historialari edo beste herritarren oroimenerako geratuko delako Selman izena. Eta, zalantza barik irabazia dakon erreferentzialtasun hortan lagunduko dauelako ebaita ekimen honek.
Maikel, ikerketa aretoari hemen Gipuzkoako probintziako artxibo historikoan Selma Haxleyen izena jarri diote, zeure ama zen, zer suposatzen du horrek zuentzako? Oso polita, primeran, de verdad. Son 50 años después de... Oso polita da, primeran egitan. 50 urte pasadira 1272an Euskadira iritsi zenetik eta egia esaten den moduan tartarik ginda jartzea izan da hau, ez? Artxiboan egindako errekonozimendu ederra. Bere ikerketen oinarri nagusia izan zen hau. Gainera, oinatin bizi izan zen, 20 urtez, eta bere sustraiak bota zituen hemen. Orduan, oso polita da Aldundiko kultura departamentuak hau egitea. Gipuzkoarekin zuen lotura erakusten du honek. Azkenean euskalduna eta gipuzkoarra sentitzen zen kanadiarra eta britaniarra izatearekin batera leku askotako herritarra, bai oso polita. De muchos sitios, entonces es muy bonito. Ramon, hementxe jarri duzue Selma Haxley Barkkamp ikerketa gela jarri diozue hemen Gipuzkoako probintziako artxibo historikoko ikerketa gelari bere izena urte guzti askotan, urte askotan hemen egon delako ikerketa egiten eta bere lana goraipatu nahi izan duzuela, ezta? Bai, halaxe da. Guk eskertu besterik ezin dugu egin, ze Selman lana klabea izan da artxibo honen ezagutza handitzeko eta gure historia ere hobeto ezagutzeko. Orduan, guretzat oso garbi genukan, gu oso garbi genukan beharrezkoa zala halako pausu bat ematea bai. Selmaren seme-alabak ere etorri dira bertan parte hartu dute ekitaldian. Nola hartu zuten albistea edo nola erantzun dute? Erantzun ikaragarria izan dute, Oriana Kanadan bizi da eta Kanadatik etorri da. Serena Barcelonan eta Maikel hemen gertu Hondarribin, baina hirurak oso ondo hartu dute, oso gustora hartu dute. Beraiek oso ondo ezagutzen dute zer dan artxibo bizitza, artxibo ikerketaren bizitza, eta orduan artxibo bati bere amaren izena ipintzeak ilusio handia egiten zien. Eta nik uste emozioz eta oso gustora hartu dutela. Eta gu oso gustora asko eskertzen diegu behaiek bertaratzea eta gurekin gaur hemen izatea. Selma ezaguten zuten lagunak gertukoak herritarrak ere bertaratu dira eta gainera bere lanaren oinarria duen erakusketa txiki bat ere antolatu duzue. Zer jaso duzu erakusketan ero, zer partekatu nahi izan duzue bertara etorri denekin? Gehien bat nahi izan dugu Selman ibilbide intelektuala ikerketa nola egin zuen erakustea dokumentuen bitartez. Selman lana beti gertaeretan oinarritzen da, lan zientifikoa da, eta horretarako dokumentuak dira iturri klabea. Orduan, saiatu gea gaika, berak gai asko landu zituen beti itsasoarekin, itsas bizitzarekin lotuak, baina gaika saiatu gea hori islatzen. Hori alde batetik, eta bestetik saiatu gea islatzen nola ikerketa basiko batek sortu dezakeen gizartetan halako kontzientzia bat, memoria komun bat, gero beste hainbat arlotan islatzen dana. Bai literaturan adibidez, eta ikusten du gaur egun ternuarekin eta Marilenen ternuaren bizipenak edo izandakoak literatura bihurtzen dela, baina ez bakarrik literatura, baita ere industria. Elementu batzuk, enpresa batzuk dauzkagu eta hemen oso gertu ternua dugu, nun erabiltzen da oraindik ere Selmaren oihartzuna haien prendak eta sortzeko. Edo nola Albaola, Pasaiko Albaola, San Juan itsasontziaren inguruan nola ari diren berreskuratzen, nola lan guzti horiek beraren lanari gabe ezin izango genuken gaur egun ikusi. Orduan, ikusten dugu nola zerbait ematen duela bakarrik artxiboetan eta bakarrik nola baiteko halako tipo arraro batzuk edo egiten ditugun lan batzuk, gero gizarteratzeren lanean zer nolako oihartzuna eta zer nolako indarra hartzen duen.
Eta Ramon Zusemanabil gainera erakusketa hau egun batzutan egongo da ikusgai, edo zein herritar gerturatu ahal izango da, zein egunera arte egongo da, zein ordutegi izango du, eta nola gerturatu ahal izango du herritarrak erakusketa hortaz gozatzera? Erakusketa apirilak 29 arte egongo da, bakarrik 15 egun, baino dokumentu hauek ezin dira gehiago baldintza hauetan izan eta berriro bueltatuko dira bere baldintzetara. Orduan, hilak 29 arte eta beti ere ordutegi, artxiboko ordutegi barruan. Orduan, erresa da, gure web horrian, hor daguzute ordutegia eta hor begiratu eta horren arabera hurbildu nahi zutenean. Eskerrik asko. Ez horregatik zuei.